Kaixo, bideo honetan publikatu zutenean arrakastatua izan zen eta orain dela gutxi Androidera iritsi den um, sare sozial berriaz hitz eingo dizuet. Eh, Clubhouse alegia. Clubhouse eh audio bidezko sare sozial da eta eh bideo honetan esplikatuko dizuet e, nola funtzionatzen duen eta ze gauza espero hitzak zuen edo orain hitzak ez zuen bertan. Twitter erabiltzen baduzue, agian nabarituko zuten, nola orain um, Twitterren espazioak gaitu dituzten. Twitterren espazioak e, oso oinarrituak daude Clubhousen eta Telegram, Instagram ere omen dabil horretan, e, Facebooken edo Discorden egin dituzte horrelako aplikazioak. Bueno, eta zerratik ba, azteko arrakasta handia auki dulako Clubhouseek, baina zeukan arazo bat, gero azalduko edena sakonago, um, egiten zuna jendearen gana ez iristea, eta zan esklusibitatea. Orduan, ikusita arrakasta, e, ba, beste plataforma batzuk saiatu dira, antzeko gautzak kopiatzen exito gehiagorekin edo gutxa horrekin. E, agian Twitterrena da gutxien gustatu zaitena paradojikoki, porque berez e, Twitterren ja jendea Gertatzen dana da e, Clubhouseen oso oso oso, oso um, bideratua da gola norentzako da, hau da, Uh, taldeak daude, eta orduan, zuk egiten da zerbait, talde horretan, ba, talde horri interesatuko zaiola, Twitterren ez. Eta hori nire ustez, arazo bastante ondia da. E, askotan, jartzen digulako, nahi bat eren horla ditu zaborra asko, e, interesatzen ez zaigun, interesatzen ez ezkigun gauzekin, ez? Aldiz, e, telegramen eta Discorden dialar, probatu dituan beste biak, e askoz mugatuago dago, porque e, da, e, ja eraturiko talen barruan, orduan, hori, arazo hori pixka bat e, konpontzen da, ez? Nola dago antolatua Clubhouse? Clubhouse klubetan dago antolatua. Klubak e, interes komun zabaleko taldeak dira, vale? Eh, interes komun zabala esan nahi eta dibidez, izan daiteke kirolak, izan daiteke dago eh, bat danetik euskaraz, dala euskeraz egin daiteke nagoz buruz zitzaiteko. E, eh, eta horrela, pues, hain eh, bat ez. E, Krotxetari buruz, e, eh, nizetakit antzezpenari buruz, kiroli buruz, politikari buruz, pff, edo zer. E, eh, bien foke daude bien foketau, de bastante presente Clubhausen. Alde batetik, dago sektore bat, zeinaren zako dan, erraminta bat, e, ikasteko, eta oso e, lanera bideratua, e, jende ezagutu, oza, linkedin, audio linkedin, vale? Nola ditu esateko, ulertzeko. Eta beste jende bat, zeinaren gehiago dan, mm, aizialdi espazio bat. Orduan, baituzu, e, gauzak, oso bideratuak, e, lan mundura, eta, adibidez, atu sartu nintzen, sal, e, txam, gela batean, e, zeinaren helburua zen, hitz egitea, hitz egitea Orduan, denetik dago. Denetik dago, eta segun norberaren interesa edo, edo, momentuan behar duna edo dana delakoa, pues, topatuko du bat edo bestea. E, gela batzutan, izlariak ja aurrez finkatuak daude eta beste ez. E, aurrez finkatuak dauden geletan, normalean, E, ba, itzali normal batean bezala, e, ematen diote hitza galdera bat egiteko norbaiti eta eta listo. Osea, baino bestela izlariek daukate hitza beti. Eta bestelako geletan em edo zeinek ardezak eitza. E, bat, pixkat inbasiua izan daitekena e, momentu batzutan, dala, e, edo zeinek geletan, da ojo era un día hitz egitera eh gabe eta hori e, batzutan invasivo izan daiteke inorrez dago behartua hitz egitera orduan ez ba hitz egin ematen dio zure eta listo mm, gehiago da mm, bueno gehiago ulertu beharko litzateke kortesia modu bezala jendea gonbiatua sentitzeko, baino ez derrigortua inolaz ere hitz e, egitera. Orduan erabilizak ezu Clubhouse hitz egiten, baina baita ere erabilizak ezu Clubhouse hitz e, egiteko inolako asmori gabe irrati moduan simpleki. Duela aste bat edo lortu noen e, Clubhouse era sartzea. Eta ordutik bi gauza tan fijatu naiz. E, bi, bi, gauzak ditu diate atentzioa. Alde batetik, Um, Palestina gertatzen ari dana, eta bestetik Eurovision. Mm, um, baude gauza batzuk, e, mundu maliako transzendentzia auki ezaketenak nola itxateko. Superinteresgarria egiten zaidala, e, horrelako, horrelako aplikazioetan ikustea. Ahi E, palestinaren kontuarekin, ba, aurrekoan e, sala bat, egon nintzen entzuten, zuten e, leku ezberdinetako jendea, hitz egiten palestinar egoraz eta orduan adibidez egon e, BDS mugumenduko jendea zegoen adibidez, kontatzen bakoitzaren esperientzak. Ba, beste bat, esaten, Bueno, ni itzultzen tal, eta hainaiz, alik hizkuntza izkuntza gehienetara itzultzen, e, iristen zaidan informazio guztia. Ta orduan, sareak sortzeko eta informazioa jasotzeko modu bastante guai eiru ituzitzaidan. E, urte batzuk baitu zue, e, asko... E, E, 2008 martxaren amaikako bon e, bomben ostean sortu zen mugimendu hori e, mezu, bidezkoa, ez? SMS bidezkoa e, momentu horretan. Baino, ahotxarekin, ez? Eta ahotxak iruditzen zait daukala testuak eta txio batek adibidez inoiz eukiko ez duten indar bat. Eta orduan oso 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 gauza guapo iruditzen zait zentu horretan. Ta bestetik Eurovisionena, oso, oso ezberdina e, kontua, baina o sea, batean da gehiago informazioa eta bestean da gehiago sentimentu kompartituak, ez? Eurovisionen dan, zait, e, Eurovisionen interesgarri iruditzen zait, orain arte, egon da gehien bat, telebistaren relatoa, ez? Nola ditzateko. Eta sortualizatea zure lagunekin edo ezagunekin, e, taldeak, oza, gelak, eta egon alizatea hor komentatzen, zure kontakizuna sortu, Neri horrek asko flipatzen dit, eta e, horregatik, e, oza, horrelako gauzen gatik zen, bon, gustatzen, zait, gauza bat, e, Twitterren jarretzen hau dene jakin gauten zer da, e, <laughs> eta hori, interesgarri iruditzen zait, horrelako gauzetan, em, erabilia listatea aplikazio e, bereziki, osea, ikusi un momentuan, e, aplikazio hau un momentuan, lehenko gozo pentsatu nuna hori zen Gero, egia er, da, e, pasalo kontua, ez nula kontuan hartu, eta oso potentea iruditzen zaitela, baina e, ikusi nuen unen aplikazio, lehenko erabiliera pentsatu nuna izan zen izan zan hori. E, ekitali handiak e, lagunekin komentatu alizatearena bereziki. Bon, lagunekin eta ezagunekin zen, lagunekin komentatzeko espaziak egon igual baude. Baina ezakit, e, sortzen du komunitate difusoa bat sortzeko aukera bastante interesgarria agian ez dezute Clubhouse aplikazioaz ez errentzun orain arte. Hori arrazoi asko agatik izan daiteke. Baina nik laua aipatuko ditut. E, lehena, orain dela oso gutxira arte, aste bat edo horrela, ez egola Androideko aplikazioa. E, orain, deskarratu daiteke APK bat, eta maiatzaren nogeita batetik aurrera, e, Play Store guztitan egongo da. Bigarrena, gombiapen bidez dijoala, ez baukazu gombiapena ezintzea sartu. Hori pentsatzen dut e, asieran egintzala e, kalitatezko aportazioak jasotzeko, hau da, ez edozein sartzeko eta orduan jendeak desiatzeko horregotea mm, jende kualifikatua edo dana lakoa lako kontua da, eh, jende asko ez daukala gombia eta orduan, ez sartu, bai egin dezakezuna da, aplikazioa deskargatzean, eh, zure izena registratu dezakezu, e, eh, zuretzako gelditzeko, eta zerrenda sartzen zea, eta gombiapenak banatzen dihoazen denean, zure iritsiko zaitu. Irugarrena da, e, eh, ez grabatu. Ez da guziz horrela, baina hori, eh, teorian ez dena grabatu, eta lortu behar dazu e, izelari guztien mm, baimena idatziz e, jartzen du arauetan, jartzen du idatziz behar dazula baimena, eta hitz e, itzartuko duen jende guztiak euki behar du argi grabatzen ari dela, eta jarri behar da azken hau ezakitan e, ofiziala edo ez, baina bueno, jartzen da behintzat E, gelaren izenean, grabatuko dara. E, eta mugiko horrez bakarrik erabilia Azkenik, izen ematera animatzen balin bazera, e, guai legoke danetik euskarazera batu, eta zuen gombialpenetako batzuk, e, beste euskaldunei ematea, horrela euskal komunitatea azten laguntzeko. Baitare, mm, mm norbaitek nik esan berrekoak entzun nahi baditu, e, abisatzen dut, geienak gehienak ez diala izango bereziki serioak, da, e, ekin eta ekin nahiz bertan, eta beste laurrengo bidean ikusko gara.